Herri bat edo nazio bat betikan eraikitzen denen askozaz sendoago eta etorkizun handiagoa izaten duen nazio izaten da. Gu etorkizun eta perspektiba luzeko alderdi bat gara, da instituzioak zaindu egin behar ditugu. Baizik instituzio biziak izan behar dute. Herritarren beharrei erantzungo dien instituzioak. Jendeak ere zenbait momentutan nahi duena da gertutasuna. Hacer buenas cosas. Hemen dago lidergoa, hemen dago plus bat. Guk plus horri gehitu nahi dugu. Gobernu programa bat, ez da bakarrik hauteskunde programa gero gobernu programa batean bihurtu behar da. Patxi Lópezi kostatu zitzaion, Garitan hori ere 2 urte kostatu zitzaion gobernu programa edukitzea. Que hay que dar cuenta de todo lo que se hace, pero que hay que actuar de oficio, no esperar a que los ciudadanos te pidan información o te pidan cuentas, sino que actuar de oficio. Irekia, administrazio irekia izatea, alde batetik, beste batetik efiziente izatea, ez? Orduan, herri txikia danean beste rekurso batzu daude, bada gertutasuna, egunero ikusten gara herritar guztiok, ezautzen gara, eta bar, ez? Eta parte hartzea sistematizatu egin behar da. Eta bilatu behar da nola egin, eta guk eduki genuen markadek aipatu du, ez? Esperientzi bat Urretxutik Azkoitirazi joan errepide horren kasuan, da oso interesgarria izan zen. Guretzat, garrantzitsuena, gardentasuna, gertutasuna, konfiantza eta garbi jokatzea da. El nivel de cumplimiento de los programas. Bueno. Gobernu programa bat ez baldin badaukazu, 6 hilabete, 8 hilabetetan aurkeztu eta martxan jartze ez dezuna, ja legislatura osoan ez dezu jarriko. Gizartea ez ditu behar dela, dela zer kulturala, ezin gala txuritikan beltza pasa edo alderantziz. Eta herrigintzaren gakoak dea, lehenengo herria maitatu. Da personen artean bezala, elkar maitatzeko lehenbizin behar da ezagutu. Eta ezagutu ondoren errespetatu. Eta ezagutu eta errespetotik abiatuta maitatuko ez duzu. La clave no está tanto en lo que digas, sino en lo que hagas. Yo creo que el buen gobierno tiene que ir unido a hacer bien las cosas, pero las cosas que se hagan sean buenas. Yo creo que todo esto que hemos oído de buen gobierno hacia afuera, tenemos que hacerlo también hacia adentro. Si hacemos todo esto que esta mañana hemos hecho aquí, si pasamos hitzetatik ekintzetara pasatzen baldin bagara, lortuko dugu. Eskerrik asko.